Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, triangulu honen azalera kalkulatuko dugu. Ariketan triangulu hau ematen digute. Ikusten dugunez, oso forma arraroa dauko eta igual esan genezake triangulu bat ez da bez. Baina, ondo fijatzen bagara, ikusten dugu, oinarri bat daukola, kasu honetan, 83 metrokua dana, eta bi altuera desberdin dituena. Kasu honetan, 23 eta 52. Esan dizuedanez, dirudi dezake, marrazkia ikusita, karratu bat dala. Apur bat okertuta, baina karratu bat. Baina zenbakietan fijatzen bagara, ikusten da argita garbi, ez dala karratu bat, baizik eta triangelu bat. Kasu honetan nola egingo genuke hau kalkulatzeko, oso erreza da. Esan dakoa, bi triangelu du. Azkenean, hemen goian, dana hau triangelu bat da, eta behan beste triangelu bat dugu. Beraz, triangeluaren formula erabilita, danok dakigunez, zein dan? Triangeluaren formula, non hau altuera eta hau oinarria den, izango litzateke oinarria bider altuera zati bi. Formula oso erraza da, eta danok buruz jakin behar duzu zein dan. Beraz, dana kalkulatzeko zein izango litzateke, hau danaren azalera izango litzateke goikoaren azalera, demagun hau bat dela eta hau bi, izango litzateke azalera lehenengo triangeluarena gehi azalera bigarren triangeluarena. Oin, bardan gauza bakarra da, formula hau erabilita, fan datuak bere lekuan sartzen. Beraz, oinarria bietan berdina da, baina, alabe, idatxe egingo dugu, altuera bat, zati bi, gehi, b, bider, altuera, bigarrena, zati bi. Esan dizu dana, ikusten dugu, b zati bi, bietan berdina dela, beraz, indezakeguna da, kanporatera. Hona etorriko bagina, izango litzateke, altuera bat, gehi, altuera bi, hau dana, bider, oinarria, zati bi. Hau, datua sartzerakoan, ikusiko genuke, 52, gehi, 23, bider, oinarria, 83, zati bi. Kalkulagailua hartzen badugu, ikusiko dugu, 52, gehi, 23, bider, 83, zati bi, berdin, 3.000, 47,5 metro karratu izango izatekela emaitza. Beraz, esan dizu edana, hasieran ematen dau triangelua oso arrarua dela, lauki bat ematen dagoelako, baina gero ikusten da, bi triangelu desberdin diela eta kalkulatzerakoan oso erreza dela. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikustegatik, eta goratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.